Añorga emakumezkoen futbolaren aitzindaria izan zen Espainiako, hori, 80 hamarkadetan. Horrek pixua dauka egungo taldean, transmititzen diezu adibidez zure taldekoei? Bueno, zaila da erantzuteko, ze azkenen egia momentu horietan, bizi ez genunez, ikusi ez genunez, zaila ere bai, transmititzea ze beti da kontatzen zuen zerbait, eta bar, egia beti saiatzea gala, batez kanpotik gatozen gandean, ni uste garbi daukula Añorga, historikoan talde badala, eta beti saiatzea gabe transmititzen jokalari ez. Egia dago suerte eduki duela, igual gure talden ondian beteranak eta bar, pixkate bai gehiago transmititu diguela, garaiek, pixkatan momentu horietan, historiko izan zen momentu eta nola bizi izan nahi dena. Baina, bai, beti saiatzea gure jokalari transmititzen, Añorga klub berezia dela, emakumezkoen sekzioan eta beti saiatzea era batea bestea transmititzen hori ez. Zein esango zenuke dela taldearen indargune nagusia, bai zelaian futbolen hau da, eta bai aldagelan? Zelaien, nik uste eta Añorga bezalako ezaugarri berezia daukena zelaia da, ez? Eta azkenen zelaia horrek beti teizu ezaugarri berezi batzuk eukitza jokalaritan, ez? Zelai barrun beti esango nuke, nik uste nahi gala etxen batez, duelotan, txokeetan, eta bestela, espazia ona akzioietan, zelai honetan zaila da, destakatzea o partiduen egitea horren, destakatuko nuke zelai barrun hori, eta bestetiken, nik uste azkenen urtetan hobetu duen beste aspektutakoa dela mentalki ez, lehen pasatzea egun beti gol jasotzen genuen munduan bukaera amatezunez, eta guen pixkat ikasi deun uste, momentu horietan pixkat fuerte izaten eta aurrera atatzen momentu horietan da, nik uste Añorgako ezaguarritako bat hori dela, ez zelaia txiki izan dago asko pasatzea gauken momentu gutxin, orduan, preste hotean momentu horretako, nik uste hobetu dugula, saltoa eman dugula. Eta zelaitik kanpo, nik uste garbi, tipikoa esatera bai, baina nik uste oso familia arradan taldea dela, eta zelaitik kanpo taldea asko baloratzeko, nahiz eta ez entrenatu, edo inkluso jendea lesionuta gauna eta barra beti etortzea, beti otega juntu. Talde izaera o talde izateko era hoi, politia da, eta nik uste hemen Añorgan talde hau bat eze hori oso barnera gauta duke eta egia esan hori nik uste esan duka puntu fuerte bezala. Eta, denboraldia amaitu duzu ez. Zein da zure valorazioa? Liga honetakoa edo denboraldi honetakoa? Denboraldi honetakoa azkenen bukaera ona eman diogu eta esango nuke gaur egun guain bukauta, esango nuke denboraldia ona izan dela. Egia esan, lehengo urtengo plantilla egiteko garaien, plantilla oso honen genuen, ilusio asko genekan, bai estafak, bai jokalarik, talde oso honen genuen, kanpotik jendeak ari genuen, Realetik bai etorri zan jendea, orduan, pentsatzen genuen urte hona izate zeukela, zatik ez beti ascenso bat eukitzeko, edo gorago edoteko, ez? Eta, azkenen espektatiba altu jarri genituen, eta azkenen, horrek ero, igual, gauzak ateatze, nahi ezun bezala ateatzez dianen, frustrazio betu egitezke eta bar, orduan, euki genuen momentu bat hor, denboraldi erdialden, edo hasiera erdialden, ez genitula partidu klabek aurrea atea, orduan, hori izan zen pixka momentu kritiko bat, juten naizala helburu hori ez, ascensoko helburu juten naizala. Eta, pixkat ekipoa gulertu zuen, ez tala bakarrik emaitzan asuntoa, buelta ematen saiatu ginen, eta egia da behintzat denboraldia ondo bukatu dut, ez? Azkenengo 9 partiduk galdu gabe egon geha, sentsazio honak izan digukaeran, eta nahiz eta denboraldi erdialden ez izan, emaitza honak eta ez lortu bukaera ona eman digu eta behintzat horrekin gehatzea, ez? Zein da zuretzat jokalari baten ezaugarri garrantzitsuena, Añorgan jokatzeko, orduan? Ez dago ezaugarri zera bat, nizango nizuke hemen ona dana edozen zelaitan jokatzeko ondo, ez? Askotan beldurra izatea zelaia txikia eta bar, normalen jende azkarra etortzen, hemen zelaia falta zait korrik egiteko, netzako ezaugarri bat, bai esango nizuke, asko ikastea zelaia honetan, gorputzak jolasten, baloi gabe eta bar, ezaugarri horiek ni uste hemen bai garrantzitsu die, ez? Gorputzakin asko jolasten, posizionamenduekin, asko ikastea zelai hontan. Baina, nitzuk ez dakit esaten ezaugarri zehatz bat, zer ikustez ona dana zelai hontan ondo jokatzen. Eta taldean zein garrantzi du Harrobiak? Netzako klabea da, olako klub baten netzako Harrobia eta pixkate pertenentzi sentimendu edukitzen netzako klabea da, eta pertenentzi sentsazio hori edo zea hori
Niz eta arrobiak daukela gehien bat, ez urte asko hemen joana eta pixkat kapazan bere bizitza deportiboa hemen Añorgan iteko, lehenengo talde iristeko, bere bizitza guztia deportiboa hemen iteko, niz klabea dela, orduan netzako oso garrantzitsua da arrobiantzea, txikitatik gain zaintzea, eta netzako lehenengo taldeko entrenatzaile bezala, netzako ilusio eta arrotasun handia da, urte asko txikitatik Añorgan hastean jokalari bat, gora iristea, debutatzea, jolastea, eta urtek pasatzea lehenengo taldean, netzako da entrenatzaile edo klub batentzat helburu nagusi edo importantena. Kontuz galdera honekin, Nolakoa da Añorgan entrenatzaile izatea? Zer egiten du berezi klub honek? Añorgan entrenatzaile izatea, netzako zea da, nire kasun kanpotik gatozela, ez gehala Añorgan bizitza guztia hon, netzako bintzat arrotasun handia, historikoan klub baten entrenatzaile izatea, edo historian parteko lau urte hauek entrenatzaile izatea, netzako oso berezia da. Nola, lan asko egia esan, hemen sartu ginean, topatu gineana, izan zena jokalariak exigitzei zuela asko, ez? Ambizio asko da, bestuario barrun baita, presio asko da, azkenen barrutik baita, ez kluban aldetiken, kluban aldetik baita da presio, baina nahi gehien inpatatu izan zen, jokalari behaiek ze exigentzi maila sartzeien partidu guztiri, ze garrantzi emateon futbolai, ez? Eta batzuk, nahiz eta veteranak izan, eta urte gehuki, eta urte asko futbolek jolazten, azkenen impactatzei zu ez, beraik ze exigentzi sartzien futbolai. Eta azkena, etorkizunera begira, zer esango zenuke Añorgak pausotxo hori emateko egoera lortzeko, zer behar du? Zer falta zaio taldeari? Zaila entzutea, esate izute, pixkate, restrukturazio guzti honekin, emateo ez dituzu urte txarra egiten, da ez duzu lortzen igotzea, baina geroz eta urrutiko zaude, gorako kategoritaz. Netzago garrantzitsua dagoen bilatzea, Añorgantzako zein dan Añorgan lekua. Urtek esango gara, zein dan egon behar du lekua, kategoria urrena, baina netzako klabe izan behar du beti arrobia ondo zaintzea, netzako arrobia da etorkizuna, orduan arrobitik gauza ondo ditu bai, eta gero kanputik ekarri eteken jendea aportatzea etortze bai, eta bidena, netzako da arrobia zaindu, eta urtek esango gu gauzak ondo inez, no bainoan kapaza iristeko taldea. Baina, berez basea badago, jokalarik badaude, jendea badago hemen laguntzeko prest, bakarri da gauzak alik eta hoenin, eta demorak esango noa iristeko kapaza da,